Gaina Zumarra horretxetik ilargi luzea bakarrik pasako da, eta gurea izango da, ilargi luze horrek lehenengo pasako duen herrigunean. Esan bezala, behasainik abiatu bain dira, Mandibiko gaina pasa, Zazpiraio, eta Zazpitik, etxiera azkarrean, Zumarra horretxura, diotik pasata, Zumarra horretxura izango ditugu. Sí, este me vaso. Ondo bestela? Ondo. Bai, ez? Vale. Eta berde txamarra da aia internare bai. Bai, hemendik aurre aia bai. Bai. Jo. Ahí, C dorsal. Dorsal, cantar y dorsal. Cantar, dorsal. Apador, hostia. No, que va, no. Atención, Vamos. Todo, pausa.
¿Quieres un poco más de caldo o...? Sí. I el xalo de Rodó, que va mirar corriendo la Miguel Egoísta, Dari Miguel Aqueta. 8 Bela horretik bestela estakari abandatu. Para MPC Mutilezko bat, zazpiren traslado gehiago emezotzen. Opa, opa. ¿Por aquí? Sí. Por aquí tienes ya el torpe. Opa, opa. Venga, ánimo. Opa, opa. Venga, que ya estáis. Otra vez subida ahora, venga. Una croqueta, total. Ánimo. Saca la caída. Opa, opa. Venga, ánimo. Opa. Venga, ánimo. Opa. Venga, venga. Opa. Opa, opa, ánimo.
15 minutos solo, venga. Opa, opa. Venga, ánimo. Mikel musika gazekara, eta berarekin batera, Alberto Deia, etxeko txikiak albo dituela, txalo beroa biei! Eta txalo berin, jartxua beraietza! Bat, beste lasketaria, eta aia bezian azken aldapangora. Gaztetxen txaloa jasoaz, hementxe muga sartu beritan, zorionak! Eta hementxe, lau potea atertu gara. Txalo beratik hartu ditugu laurak hemen eduan. Urren emakumezko alboan. Zoriola, beste lasterkaria hementxe, David, helmuga sartu dena. Amazazpi ordu azpirik sartu da helmugan. Bejon deizula, David. Helmugara, txalo bera gongo dugu laukotenik. Goierriko fidantiak lasterkerako beste korrikalari bat hementxe. Helmugako arkoan gurutzatzea. Etxeko txikia eskubetan dolari. Señale, hankar pitxutxu duela baina eskoak horretik bere fresko. 6 eta lano eta mauz emakerekin helmuga sartzen. Recorre los 168 kilómetros. Aquí le tenemos, empezar. Atrás de ya le vemos que arriba de un ikusten da irabazita dena pozi daudela. Korrikalaria dorsala. Zazpireuta hogeita zortzi, hemen da. Txanarekin donetxe sartu zeigu helmugan. Javier López, desde Madrid. Zazpireun eta berrogeita seiarekin. Cuando vemos todavía a llevar corredores de la Goierriko Fidantia, vía Probako. Lasterkaria korrikalaria ditugu nahi iristen. Zazpireun eta berrogeita seiarekin txanarekin Ruben. Ia txipa imanon, lehen bailen, demoratzeko. Lasterketa nola joan zaien kontatuaz. Txene de Sauduk, de Pujol, Valencia. Kontatu topozik. Historian eramaten du zenbakia. Hor dago. Eundaruarekin dugu. Juan Romano Bizkaitarra. Amaituko duena, errenka bada ere, hemen amaitu
Bostehun da dago, 26 eta lau